Bueno, haintzan lorduinaz, urte askotan ibilinaz eta izanaz irakasle udal euskaltegien, eta orain 4 urte izan eguen aukera zinegotzi izateko eta zerrendaburu. Bueno, 4 urte honetan esan aldot gauza asko ikasi da zela, eta batez be ikasi dut zer estan egin behar. Eta zein estan eredu zuzena, nire ustez. Udaletxe honetan eredu paternalista izan dugu 4 urte hauetan, suposatzen dut bestetan bai, nik asko zertu kanpoan egon nazelako, baina barrutiko lan ikusten da. Eta orain aukera dekomenez berriz aurkezteko, uste dut badauela beste egiteko era bat, badauela beste eredu bat, posible dela, eta horretarako jarri dut nire izena, zerrendaburu berriz, eta horretan lan egiteko. Uste dut gure eredue da gardena eta irekie. Eta horretarako herriaren parte hartzea lortu behar dugu. Parte hartzea bideak eztabaidatzeko eta proiektuak aurrera ateratzeko. Guk gure helburua da herri iraunkorra, euskaldune, desberdintasun sozialaren aurkakoa eta parekidea lortzea. Eta uste dut hori lortzeko lan egiteak merezi duela.